Pues bueno, hasiko gara ez? Lagunduko jazu klaketa egiten, biok? Bai. 3, 2, 1... Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Bueno, pues hemen gaude, Jon Arretxe idazlearekin, basauriarra, bera, eta gaur egun Arbizun bizi den, ezta, Jon? Erdi sakanikola, sakandarra esaten da moda, 20 urtetik gora dira, ja, bai, Arbizun. 20 urtetik, bueno, pila bat, ezta? Bai. Ongi etorria, Jasi Kastolara. Eskerrik asko gonbidatzagaitik. Nik dut lehenengo galdera bat. Bizi daiteke euskaraz idaztetik? Bai, zen bizi naiz. Claro, segun ze garestia diren zure bizioak, ez? Nik ez dauka bizio garestiegirik, baina dauzkat bi seme-alaba, ikastolan gasto handia egiten dutenak eta hori, eta miraria da, baina ni bizi naiz. Privilegiatua naiz, ez da normala. Gutxi zarete, izango zarete. Gehiegi igual ez, eta zorionez geroz eta gehiago. Geroz eta gehiago ez dakit, Ez, hor dago... Ez da oso bolada ona idazle izateko. Konfirmatzen bazara irakurria izatearekin eta hori, eta bueno, baina hortik bizi nahi baduzu, ostras. Zen sentimo gutxi entzun du jasotze dituzuela liburu bakoitzagatik, ez? Euro gutxi edo... Normalean izaten da estandarra 110 liburu bakoitzetik. Horren liburu batek 20 euro balio baditu, 2 euro dira egilearentzat. Ni RPF, bezi gabeko azkenan geratzen dizu... Eta zergatik hain gutxi zen, karo, zuk egin duzula hori, editorialak eramaten du beste guztia, edo? Ez, bai, editorialak ez du inbestira bazten. Editorial lehenengo egiten du gastua imprentan, gastua handia, 1.000 euro, arriskatzen da, askotan ez du amortizatzen, geratzen da ale askorekin eta dirua galtzen du. Gero, banatzailea da, tartaren zatirik handien hartzen duena, banatzailean ikusteot eramaten duela prezioaren erdia edo. 10 euro hartzen ditu, gero liburudendariari ematen dizkio, gero liburudendariari ematen die 130 inguruan izaten da, tartaren zati txikiena egilearentzat da, hori egia da. Ze pena, ez? Horrela da, takito, ni hasieran bai, ez da eskandelizatu, zela leik ez daiz, gero, ben bakoitza bere pelikula kontatzen dizu, liburudendaria, liburudenda daukat, ez da liburu bat ere saltzen, eta langila, soldatak, ez daiz, arrazi dauka. Eta gaur egun, online dauden liburuekin ez, eta irakurgaiekin, igual hori beste diru sarrera ekstra bada, edo justu kontrakoa? Online liburu elektronikoa badaude. Paratzen da jente gehienak pirateatu egiten dituela, ez ditu ordaintzen. Nik horti diru pizkatira azten du, badago jente zintzoa, erosi egiten dituena. Hori ere, guk berdintzu irabazten dugu paperezko liburu batetik edo liburu elektroniko batetik. Portzentaia desberdina da, baina azkenean europare hori berdin ateratzen da bakoitzetik. Pirateatzen bada, piperrek ez du ateratzen. Gia da. Zu noiz bet pirateatuko zenuen baten bat, edo ez? Lehen bai, mentalizatu nintzen arte, ez da? Lehen nik ere egiten, liburuak ez, liburuak ez ditut nioz pirateatu, baina diskoak ez da ezer, eta halako baten konturatu nintzen, joder. Nire hauek egilea dira, nire sortzaia dira, nire bezala, eta gainera lagun asko dauzka, musikariak, eta ja puntu batetik aurrez ez, eta hortik aurrera beti erosi izan ditut, bai diskoa, bai liburuak, eta asko gainera gastu nahiko handia egiten dut. Gogoan dut, txikia ginenean, zegoela jendea ez, nire lagun batik diru irabazten zuen pirateatzen zedeak. Eta ateratzen zituen, 4 euro, CD bakoitzagatik, edo 5 eurotan kobratzen zizkigun, gogoratzen naiz, eta zer dakit, momentuan modan zeuden horiek, deskargatzen zituen emuleren bitartez, eta meniketandik, eta garaien emule ez, edonki lehenengo, gogoratzen naiz, torrent, emule, eta hori guztiekin, eta ibiltzen ziren. Hori kontzientzia hartzea da. Bai, dut gabe. Nik beti esote dute, Spotify da ordainduko beti ordaintzen duen zerbitzu bat. Iruditzen zaidelako, igual ja disken garaia ez, pasatzen ari eta nik uste dut musikari gaur egun egitituzten diskak dira gehiago kolekzio diskak, ez? Igual, eta liburekin igual batzutan baita gertatu daiteke antzeko, ez? Edizio bereziak eta... Musikari gaizoek ja ez dute dirurik irabazten diskoekin. Kontzertuekin, hori da. Sortea badukate eta kontzertu asko ematen baituzteo, kontzertuetan bai irabazten dutela dirua, baina bestela disko salmentarekin, irabazte dute sudaderak eginez, bestandaizi horrekin. Idazleek ez duzue
aukera hori, edo behintzat. Ez. Idazleok gehiagoa salmenta utza. Eta gero, deitzen badizute ez dakiz ze kulturetxetan hitzaldi bat emoteko hori normalen ordaintzen da. Ez? Eta hori ere ondo batu. Gogori baukate zure txapa entzuteko, zeo zer ataratzen du sortik ere. Oazen zure basauriko garaietara, bale? Ikastola garaira, eta, non ikasi zenuen zuk? Lehenengo hasi nintzen Eskola Nazionalean, Lope de Vega, oraindik gogoratzen naiz, zarra naiz baina zain zarra, eta oraindik ni umean nintzenan gela batzutan kantatzen zutela Cara al Sol. Madre de Déu. Irakasleak behartzen zituen umea kantatzen, gure gelan ez, Caracol con la casita cuestas. Ostras, pedatzu duzu. Gero hortik pasatu nintzen Kolegio Basaurira. Kolegio Basauri izan kooperatiba bat gurasoena, eta horrein nituen erdera zandana. Bai zeukala aurreratu azana garai hartarako, orduan hasten ziren ikastola gola montatzen, baina oso egoera eskasean. Basauriko ikastola goratzen ez, Ariz, auzoan Arizko Elizaren onja batzuetan hasi ziren umeak, alegalak ziren, eta oso egoera... Zenzuk euskara ikasi duzu etxetik? Ez, neure aldetik, autodidakta naiz, behitu. Nire gurasoen gurasoak, Basauri, jentea behiratzen badau betiko euskeraren eremua, dago, betiko euskeraren eremuaren azkenengo... Itxoen, igual, entzulei esan behar diago, saltzen ari garela bere gaian, ez? Zeren berak Basauriren euskararen inguruko tesia egin du. Eta filologoa naiz, eta dialektologia izan da beti nire zaletasuna, Nafarroko herri galduetan bere ibilitan nago grabazioak egiten, hor Pirineo, Naezkoan, eta olakorekoetan, eta hori neure gaia, ez? Eta gainera, neure familia be, zati handi bat Basaurikoa. Nire aitite amamak euskalduna ziren, baina galdu zuten euskera, seguraso zieten irakatzi. Horonik beti sentitu nuen beharra hori berreskuratzeko. Hori neure zerba izan, eta berreskuratu behar nuen, eta azken euskaltegiri gabe, ezer gabe. Zure kabuz, gainera, zuk liburuak hartuz, eta zuk hemendik eta handik irakurriz. Zeude metodotxo batzuk, eta horrela, eta gero, pelmada emonaz, jente euskaldunari. Nire atarian, familia Basauri oso inmigrazio handiko herria izan da, igual jente erdia zan Euskal Herriko eta beste erdia kanpotarra, eta Euskal Herrikoen artean igual erdiak euskalduna ziren, horiei, pelmada emonaz. Kasualidades, Ogi saltzaia, Erne saltzaia etortzen ziren egunero guratarira, eta biak euskalduna ziren. Eta orduan, horiekin joaten nintzen, Erne hartzera, Ogi hartzera, eta horiekin, hasieran ez nuen piperrek ulertzen, desesperatu egiten nintzen. Eta euskaldun berria den batek bukatu ezake euskaraz idaztetik bizitzen. Nik hori esaten diot, euskara ikasten ari den jendeari, morala altzatzeko. Aizuzen ere, horregatik zara euskal erreferente bat, besteak beste, guretzat. Bueno, jenteari balio badio, morala, eta esate, ostra, eta ni ez naiz prodigio bat. Bai daukal errestasuna hizkuntzak ikasteko hori egia, beste gauza batzutarako naiz torpe gutza, baldarrutza, musikarako, hizkuntzetarako badaukate errestasuna. Zeingo du gero musikari guz? Baina ikasen nuen neuraldetik, horrela. Gero ja euskaltegira joan nintzen, ega ateratzera, eta gero euskal filologian sartu nintzen, baina berez, ikasi, eta geratzen zitaian familia euskaldunari, aitaren anaia euskalduna zen, zarragoa zen, aititeri esaten euskeraz egiten zian, eta ez nien ezer ulertzen, hasieran oso desesperantea zen. Bueno, desesperantea, ni kontatuko izutan edota, ni arbizura joan nintzen lehenengo aldian, niri esan zian, osabak esan zian, fan bidu, zein bidu, total igual bizi bidu, eta nire erantzuna izan zen, eskubidu bidu. Bai. Atai meia, eta nizeda zaude, txinoz edo, atera maia, eta, bale. Hori ederra da, eta itxa, eta etxea ez dute esaten, itxa, eta utxa, da utxa. Ikasi duzu? Bueno, belarre indu pizka bat, nik egitu nik ikasunuen Bizkaira, gainera, umetan, ez? Gaina familiarekin, gero ja Bizkaira batuak itxe gora bera, eta nire familian semalabekin egitut euskera batuaz gutxi gora bera, semalabe bai egiten dutela, arbizueraz, ez da? Baina, interes lingüistiko handia dauka, herri guztietak euskera dauka interes lingüistiko handia. Euskal dialektoena, euskalkiena da, zoragarria benetan. Ni horretan ibintzen nahiko eta bete gustatu zait asko. Nola hizkuntza hain txiki edo minoritario edo hegemoniko baten barruan, ez? Nola egon daitezken halako dialekto mordoa. Eta askotan ondoko herriarekin alde handia dago. Arbizutik Etxarrira, 2 kilometro dira, eta diferentziazko dagoz.
behi esaterakoan, edo beste hitz batzuk, ez hori etxarrean ez da. Eta barkatu. Utza utze. Etxarren egin dute ue, ie. Eta arbizuri egiten da ua, ia. Eta, jode, baina 2 kilometro dut, eta laua da, ez da, ez dakit aran bat, aezkoa eta zaraitzu eta erronkari, ez, bi herri elkarren parean daudenak, eta hori zoragarria da. Kurioso, eta, bueno, ari ginen zure eskola garaiari buruz, begira, onartu behar dizut, zuri buruz informazio bilatzen, nire galdera da, ea ni zu ote naizen, zu ni ote zaren hemendik urte batzuetara. Gasteizen ikasi duzu IBEF, nik neu bezala. Arbizun, badaukazu, ere, jatorria, ez? Bai. Esan genezake. Kanto eta musika munduan ibiltzen zera. Zure, bai. Ni ere ibiltzen naiz, nik ikastolako musikala zuzentzen du, beste lankide batzuekin batera, eta ni eramate dut parte bokala. Ere. Ez dakit, esaten nuen, gizon honek badauka, ni izango nahi zu bezalako izango nahi, etorkizunean, esatzen nuen, eta biak lizentziatok IBEF-en, eta zen gaine, esaten duzu, gero IBEF ikasi zenuela gainera. Lehenengo egin nuen euskal filologia, gero IBEF, eta gero jarraitu nuen ingles filologian ere sartu nintzen. Gasteizeko osteguna gustatzen zaizkizun larregi. Bai, ostegun gauak. Nik luzatu nahi nuen nire estudiante bizimoda. Nik uste daukadala munduko errekorra, zenbat urte matrikulatuten unibertsitatean. Dira, 23 urte uste dut. 23? Bai. Osa, 5 euskal filologian, IBEF-en egon nintzen, 10-11 urtetan, azken kurtsotan apropos penkatzen nuen luzatzeko. Beste ostegun gehiagotan ateratzera izateko? Inspiratzeko, eta mundu hartan oso gustora bizi nintzen, eta bazirudien karrea maitzea zala bizitzaren zati bati agur esatea bezala, ez da gaztaroari agur esatea bezala, botoin jaldua naiz eta lana, eta ez dakiz eta familia, bazirudien olako zerbait. Nik ez dakit, olako arazo psikologiko bat neukan, eta ez ni luzatu behar du bizimo dau, zemenago komodioz, eta hori nuen. Luzatu, gero filologia inglesan sartu nintzen, beste ez dakizen bat urte, guztira 25 urte. Eta egunero jaten nintzen, ez holan etxetik online, ez, eguneroan egonda. Ateratzeko zazpi tabernatik ez zinen aterako, esan nahi dut? Ez, ateratzen nintzen urrengoan sartzeko. Eta urrengoan, ostegun gau asko eman dituen ekan inspiratzen. Esango izu, eta aitortuko izu gauza bat, biok etxe berean egin dugula. Hombre, bai, Pepe Ubiz. Bai, Pepe Ubiz. Zuk bertan ostegunak idatzi zenuen, ez da? Idatzi nuen, enaz gogoratzen just urte horretan non bizi nintzen. Ez gau, ni Gasteizko 11 etxetan egon nintzen. Urtero botatzen gintuzten batetik, beste abiatzen genuen, eta beste bat. Liatzen zenutelako gehiagi? Edo jabe eskazak tokaztu zitzaizkigu, edo sorte txar, ez ginen ain nonan ondatzaileak ere, ez da? Baina ez dakiz agiti bete aitzakiri, ez nire zeme, etorreko da etxera ez dira, bilatu beste zerbait, eta toran. Pepe Ubizen, nik kuadrillako lagun minak izan ditut hor bizitzen, 5-6 urtez. Eta nik Gasteizetik ona etortzen nintzenean jagunero joan etorri internamendoak zirela eta hortxe bertzen. Labita luziren pisuan, labita luziren jabeak, ez? Pentsatu nahi dut, bai ez dakit zeintzuk ziren jabeak, baina ni ez nintzen bertan bizitzen egon, baizik eta bai lo egiten, lagunek hartzen dutelako, joeran geratzen ginen ostegun gau. Orain IBEF-iko irakasle dan tipo bat? Jonekin egon zinen oren dela gutxi zu. Ezki hori da, kontatu zean pelikula, jode nire PPU izentara, eta bai, nire lagun batzuena da, pizu hori. Begitu, eta hor, bai. Pues hor urteak egon dira, nire lagunak bizitzen, eta, vamos, guretzako PPU biz izan da kampamento base. Bai. Gasteiz oso ondo da, oso interesgarria da, bizikalidadea kristona dauka. Nik Iruñarekin nahiko antzeko ikusten dut, zentzurretan. Tamaina aldeti bai. Bai, tamaina, eta baina izakeraz oso desberdina dira. Zuk uste? Bai. Gasteiztarrak? Gasteiz transformatu egin da. Gasteiz oindala, eta mapiko urte nintzenan horra ikastera, zan oso erdalduna. Oso, izugarri. Euskaldundu da, ez da? Bai, asko. Guri esaten ziguten baskos, batzuk, hango, gastiztarrak, como baskos. Igual euskeraz egiten genuelako, vosotros que sois, ez dakit, arabarrak, gastiztarrak, eta gero urtea pasala, estudiante jentari esker, Eusko Jaurlaritzako funtzionariak, ez dakiz ez dakin hor, ikastola de ereduak horrela, kontua da, gaur egun, Gasteiz dela, ez dakaz ikusi lehengo Gasteizekin. Eta, aprobetxatu zatera duzula gaia, eneukan jarrita, baina iruditzen zait, gai polita ateratzeko, badakit hezkuntzan Gasteizen gertatzen ari da, getizatzen ari dira eskolak. Nola batean. Ereduak. Ereduak, bai. Baina hori Euskadi osoan.
Nafarroan ez da inesagerat, Nafarroko egoera, bueno, da aparteko kontu bat, horretaz egitzi, landu gara duzun guztia. Soziolinguistikoki, Euskadiko 3 probintzietan, komunitate autonomiko 3 probintzietan, eredua da, baina oso gutxi dago, eta normalean izaten da, oraindik hijito familia batzuk, han bizi diren polizia batzuen seme-alabak, etorkin latino batzuk ez dakiz zer, eta karo, horre, egoera nahiko eskasean bizi diren etxeko giro ez nahiko eskasa aukaten umeak izaten dira askotan, da... Nola hezkuntza politikek nola bermatu lezakete, zein da zure iritzia horren inguruan, nola bermatu genezake ez, mundu guztiak duela sarbide egoki bat, horrelako, lekuetara, eta nik uste dut hor, ikastolok ere badugula zer esana ez, eta nola lagundu horretan, eta zen uste dut, askotan, leporatzen zegula elitismo hori ez, eta guztiz kontrakoa dela pentsatzen du zeren, badaude boltsak laguntzeko, ikastolak aurrera ateratzeko, eta askotan bidea izan daiteke publifikazio hori ez, edo erabiltzea nolabait duten zerbitzu publiko hori sartzea gobernuak ere eta probestea ikastolak horretarako ez? Hor politika lingustikoa nik uste dut aurrera pausak ematen ari direla azken urteo, eta entzuten dudanez, edo kasu gehiagire egiten, baina entzuten dut, desgetizazioaren alde lan egiten ari direla. Gero, praktikara eramaterakoan ja ez dakinik ez, baina teorian hori egiten ari dira eske beharrezkoa da. Nik uste dut aeredua desagertu behar dela. Aeredua da getoak bultzatzeko modu bat. Nafarroa baino gehiago beste 3 probintzietan, hemen egoera nahiko desberdina da. Igual, soziolinguistikoa desberdina da. Gero, ni nahi guztiz eskola publikoaren aldekoa, guztiz. Eta guzti nire seme-alabak ikastolara bialdu ditu, zergatik? Nafarroan bizi naizelako, eta nik erabaki behar izan nuenean, nora bialduko ditut umeak. Nik ikusten nuen, euskal giro asko handiagoa zegoela ikastolan, eskola publikoan, baino, orduko gobernua zan UPN-ekoa, euskeraren guztiz kontrakoa, eta orduan bultzatu beran lagundu berrean, egiten zuen guztiz kontrako, ez, nik ikastolara bialduko ditut umeak, baina nik uste berrezkoa dela, eredua leku guztietara zabaltzea, dena publiko izatea, eta umeak nahaztuta egotea, berdin da Pakistango jatorrikoa dan, edo euskaldun familia baten umea. Beti ikastolak publifikatzea ez, nolabait? Jakina, bai, karo. Nolabait eramatea, ematen duten zerbitzu publiko hori ez, nolabait irekitzea ez? Bai. Ikastolak ere, nire ustez, publifikatu beharko dira. Asko publifikatu ziren. Basaurikoa bera, Arizko ikastola publikoa da, aspalditik. Hori izan beharko luitzeke, azken pausua, baina, bide luzea dago oraindik leku batzutan. Eta esan duzu, baskoz deitzen zintuztela. Baina zu definitu beharko bat zintugu modu baten basko por el mundo izan beharko genuke, ez? Ibita nago, nahiko, bai. Bidaiari amorratu bazara. Bai. Eta horrek inspiratu zaitu ere gero, idazteko, ezta? Bai, inspiratu, baino gehiago. Askotan, nire liburu asko hasierakoak bidai kronikak ziren. Karo, bidaiak oso interesgarriak izaten ziren, zen normalean ez ziren izaten opor garaian, ez ziren izaten leku turistikoetara, Afrika sakonera, esan daitekena, Amazoniara, Himalaya, ez dakizeka, ni bakarri, bizikletaz, 2 hilabeteko bidaiak izaten ziren, hor gertatzen zituen gauza harrigarriak, hori kontatuta nahikoa nukan historia interesgarri bat sortzeko. Eta nire hasierako libura dana dira bidai liburuak, askotan bidai kronikak, edo bestela... Hakuna Matata da salbuespen bat, hori oso liburu txarra da, ez dezala inork irakurri. Seguro? Bigarrenetik horrea, Tubautik aurrera ja, bai, Tubau da, Sahara biziketa zeharkatu nuen, bidai baten, gero Afrika beltzan ibil gintzen, hori kristona izan zen, denetari gertatu ritzaidan, hori kontatu nuen. Eta joaten ziren gauero idazten, ratutxo batez? Bai, enukan bat ere gori, kriston jipoiak hartzen, egun hori egiten nuen 100 kilometro bizikletaz, basamortutik izan zirenin, imaginatu, eguzki ataratzen zenetik, eskutatu arte egun guztian, edo biziketa gainean, edo biziketara bultzaka, oinez, noizeamen topatzenen personajeren kriston personajeak, eta gauero egiten nuen, atara kuaderno eta boligrafoa, zorduen ez egoen... Haizu gaur egun bideoblogak egiten dira, hartzen da horrelako kamera bat, eta kontatzen da, ez gaurko nire gura, eta saretara, eta jendeak galdu du igual, ez? Bai, hori galdu dute sarma handia bidaiek. Alde batetik horregaitik utzi nion bidaiatzeari. Bidaiek, internet zabaldu zen leku guztietara, mobilak ez dakiz zer, oin, zasi aventureroa dago, hemen gaude,
Herriko lekurik arriskutsuenak, eta horretan naska ematen dit. Arriskutsuenan, eta 800 persona leku horretan, ez? Eta fantasma asko dago mundu horretan, eta galdu du sarma bidai kontuak. Egia da, joaten zara leku batetara, eta ja bakarrik, nizerak eta ipatuz Amazonias, ez? Amazoniasi buruz azten bagarzara izketan, batean agertzen zaizkizu sareetan, Amazoniaseko destino, ez dakiz zer, oberena, begiratu zazu, eta deskubritu dizu Amazonias guztia 4 bideotan. Ni Amazonasen egon nintzen, Amazonian egon nintzen, hango indioekin, baina barruan. Osea, eta eurekin lagunegin iriren baten, eta benga, etorri nire herrira, eta ez da izen bat egun piraguaz, ez dakizer, ez dakiro, hanbarroan ez egon ez internet, ez telebizarik, ez elektriziaderik, ez zurik, ez ezebez, gainera zu WhatsAppi gabeko person redukto txikioietako bazarela, ez? Hori printzipio kontua bihurtu da, nik ez dako WhatsAppik eta ez dut eukiko, eta kriston bronka botatzen diate denek, emazteak ama botatzen zida, seme alabe botatzen didate. Zure amak, bazeukan WhatsAppa eta zuk ez? Nire ama zeukan telefono moderno, ona, pepino bat. Teklari gabeko, ez? Bai, eta nire katolako, ez da gero utzi du, erortek utzi dut. Tekla botoiduna, ez WhatsAppik, ez internet, ez ezer. Bueno, eta ikusi ere, opera abeslaria bazarela. Bai. Bajoa, gainera espezie topatzeko zaila den espezie horietako bat. Horri esker, naz. Tenorra bazara, baritona bazara ez dakazu zer eginik. Ni baritona naiz eta... Edo Kristo nazara, ez duzu joan kantatzen, da soprano izatea bezala. Emakumeak gehiena soprano dira. Eta nik kriston sopranoak ezagutzen ditut, kriston kalidadekoak, eta ala eta uste zute karreraik egin, zagaitik gehiagi daudelako kontraltoa bazara, desentea, nire basua... Defendatu dezakezu pixka bat? Desentea, edo pakete bat, edo segun horrentzat, ez da, baina akorda horri esker, aukera ditu kantatzeko operak eta bakarlari eta horrela. Hau ez da giroa, ez. Sartuko zara, ez? Opera kantario bat, izu, ze pijoa garen, eta behar du egoera jakin bat, ahotsa berotu, pianoa, areto, berezia. Eta non ibilizara kantatzen, eta ze orkestrekin, eta... Gazteizen bizi nintzen, basaurin biri izan da gero Gasteizera joan nintzen, 15 urte egin dituenan, Bilbora joaten nintzen, eta kantatzen nuen Abaon. Abao da, hango opera elkartea, urtero ez da gizan bat opera, tan koruan egoten nintzen, han ez nukan aukerarik bakarka solista kantatzeko. Gero ja, arbizua etorri nintzena, zen nintzen kantatzen hemengo, Iruñako Agaon. Eta kantatzen nuen koruan, operak, eta baita ere, koruko basu bakarlari moduan, kontzertuak errezitaldia sortzen zirenean, bagoa bianara errezitaldia bat emotera, eta bueno, soprano bat, tenor bat, eta ni neu ere joaten nintzen, eta lau bat lagun, egiten gure erromantzak ariak kantatu, duetoak, pasatzen nuen pipa, eta gero partikino batzuk, opero batzutan ere bai, ez? Ez solan paper rol nagusia jakina, baina, bueno, baluarten eta gaiarren eta nik kantatu dut eszenatokiaro, jodezu. Hori da, kristona, oso ederra da, makiruzu zer den kantatzea. Bai, eta gugur ikaslekin... Eszenatokira urter eta kantatu. Gugur ikaslekin, baluarten ematen dugu, egon gara Riagan ere, Kursalen egon izan gara, Victoria Eugenian, hementxe, Barañeinen... Nik ere kantatu dut, toreroaren egin nuen, hemen... Islandian ere egon gara, atera kontuak, deitu gintuzten nazioarteko kongresu batean parte hartzeko, drama hezkuntzako kongresu batean, bertan kontatzeko gure esperientzia, eta emanaldia eramateko, eta hori egon ginen ikasleekin bertan, oso gustora, 2022an, eta primeran egia esan da. Eta... nire harritzen, edo atentzioa ditzen di gauza batez, askotan kirol munduan aritu garenak, zentzen ze kirol espezialista zein izan da? Nik triatolia egin dut 20 urtean. Eta are gehiago, triatolia esaten badiazu. Kirolan ibili garenok eta arteak aldi berean, zen gainozu konservatorioan ikasi duzu, uztartzea, ez da izan oso bateragarria normalean, ez da izan oso bateragarria, zen zu, edo zaude fokus kirol horretan eta horretan sartuta bete-betean, edo zaude artearen munduan sartuta. Eta konservatorioak duen exigentzia, edo kirolak duen exigentzia, ez dakit ze puntara jo mailakatu daitezke, baina egia da, askotan, zu galdetzen bauzu ni beti nire taldekien artean, danza, basira ber danza, o basa berezeke, eta olako gauza galdetuta, ostras. Bai, eta jentea flipatu ditu. Ni kirol mundutik ezagutzen ditutene, enteratzen ziren, koño, eta opera ez da gizora,
literatura mundutik ezagutzen hautenek ere, berdin. Baina, zuk egiten duzu, badirudik gauza bat bakarrik izan zaitezkela bizitzan, ez? Ados nago zurekin. Gora multitaska. Hemendik errebendikatzen dugu multitask gaitasuna eta... Hombre, superprofesionala bazara kirol munduan, musika munduan, eta eguneroko ez da gizon bat ordu kentzen badizkizu, igual zailagoa da beste gauza batzui jotzea, baina nik uste dut, badagoela denbora eta momentua bizitzan, dena egiteko. Dudarik gabe, eta agian ez duzu izan behar gauza guztietan bikaina, baina, behintzat, gustatzen bat zaizu, ni beti rebindikatut, hemendik. Ojalá, beharra izango ez bagenu lo egiteko. Izango genu dituzke, 8-10 ordu gehiago gunean gauzak egiteko. Oean egotere gozoa da, Bai, gozoa da eta gustora, baina egingo zenuke nahi duzulako eta afizio bezala. Nik lortu duenak entza izan da, eguneroko 8 ordu hori normalean lanean egiten dituzuna. Jente asko galdeztu ditu, nola egiten duzu urtero liburu bat idazteko? Joder, ez du besteranik egiten, karo. Lantegi baten egongo banintz, egunero 8 ordutan hor, baina, nik 8 ordu horre dauzkat, idazteko, edo kantatzeko, edo kirola egiteko, nahi dudan egiteko. Orduan, denbora berez badago. Eta kontua da, dena aprobetza da, bizitza gauza alderdi eder asko dauzka, jode. Nik uste hotez dagoela zertan aukeratu bat bakarrik eta kito. Zalantzarik gabe, zurekin erabat adost. Eta gainera izango duzu buraino horrengo liburua. Bueno, hori beti. Orain, azken atara dugu Tureren 11. justu abendurako, eta orain gabiz itzulpenarekin pizka bat, baina... Zu arduratzen zara itzulpenetaz ere? Ez, keba. Beste pertsonatek egiten du, Cristina Fernández ilustratzaile eta itzultzailea berak egiten ditu lan horiek. Zuk hartzen duzu liburua, idazten duzu liburua, eta gero irakurtzen duzu itzulpena, ziurtatzeko egindakoa. Eta biak batera dituzu aurrean, esaldia honekin... Ni normalan gogoratzen nahi zer idatzi dudan. Esate honik lasai berri dazteko nahi bodu. Gainera oso itzultzaile ona da, ez du egiten hitzez zit, eta ez dakiz, irakurtzen dut, eta gero gauza asko, zabaldu egiten ditu, azalpenak, argumentuak ez dakiz, asko gustatzen zait. Aberasten du... Hori da, itzulpen nahiko librea da. Nik irakurtzen dut, eta esaten badu, bai, hau onela da, kontatu Nire buruan dago bezala da. Nik adierazten du, jazta, eta bestela, elkar lan egiten dugu pizka bat. Atera duzu gaia, Ture, baina, ostras, batean, iristen zizu proposamen batez, zure liburuak serie bihurtzeko. Bai. Nola iristen da hori, nola pasatzen da paperetik, zure burutik, batean, film... telesail bat izatera. Bai, hori sorte honak behar duzu. Hori nik uste dut idazle gehien hona ametsa dala, ez? Gure liburuak irudi... Hortik ere eramango duzu parte bat, eta... Niretzako bedeinkapen bat izan zen, idaztete bizitzea, libunen salmentekin oso justua da, ez da? Eta, karo, eskubideak pelikula bihurtzeko, serie bihurtzeko, da 1.000 euro, da, saldutako 1.000 libururen parekoa. Eta orduan, hori da, eskerra, ze ondo. Aparte horretaz aparte, ilusioa egiten du. Zure liburuat, historia ikuste hor pantailan, eta jente 1.000 lagunek ikustea. Orain, Televisión Españolaren mandutenean, gutxienez 1.000.000 bat pertsonak ikusi du. Teleseria egunero, minuturo, eta 2.000 eta piko. Primeranen ere, 1.000 pertsona baino gehiago ikusi zuten. Lehenengo euskaraz egin zen, edo lehenengo gazteleraz? Ez, grabatu zen gazteleraz. Berez ekoiztetxeak Espainiakoa ziren. Dea, Planeta eta Tornasol, gero Zorionez ETB ere sartu zen, eta Televisión Española. Eta orduan, ETB proposatu zuen bikoizketa bat egite euskerara, primeranen ETB baten emititzea. Eta bikoizketa hori egin dute autorek zen asko euskaldunak dira. Hori utza izan da, nire uste. Arraro egiten da. Hor dauz Itziaritu, Jonasu Gal, Urko Lazabal, denak euskaldunak, denak. Baina abotzak ez dira eurenak. Bakan batzuena bai dela abotza. Bik edo esan zute bai, neuk grabatuko do, baina gehienek ez. Eta hori pizkata raro geratzen da. Bai, ez da, zen gainera Itziarituño... Ezagutzen du, basaurikoa da, ezagutzen honik betidanik, basauritik, eta entzute hor, beste aboz batekin ikuste hori itziara raro egin zitzaidan. Dudik gabe. Produktu oso polita da. Hordan pasatzen da, zu pozik zaude maitzarekin? Bai, beti hobetu daiteke, ni oso exigentia naiz, eta orduan gauzatxo batzuk, ez dakiz zer, liburuak baino askoz laitagoa da, seria, gehiago hartu dute liburuak, Turenen liburua dira, gauza oso gordina dauzkate eta umorea ere. Liburu batzutan gehiago bezetan baino ez. Eta serierako indute gehiago gordinkeria pizka bat kendu, alde humorezko hartu, beste gain bat gauza asmatu,
Bueno, gauza polita geratu da, ondo dago. Bai, Txukuna nik ikusi dut, seria, eta Txukuna da, egia esan da. Euskeraz, erderaz ikusi duzu? Nik ikusi dut gazteleraz. Bai, originala, bai. Bai. Eta ez dakit, gauza, niri sortzen zaidan zalantza, ez da, egiten dugu produktu bat eta eraldatzen dugu pixka bat, telebistarako erakargarriago bihurtu dadin, ez? Bai, hor bau da, ditu batzuk eure dakitez, nila horretan nahi sartzen, ez? Nik egin nuen izan zen, hau da nahi ligura, eta gidoia pasatu zizkiatenean esan nuen, beintza marra gorri batzuk ez dituzten pasatzen. Zu jarri zen ditu marra gorri horiek? Bai, jarri, baina karo, ez zeukaten zertan errespetatu nire marra gorria. Behin kontratua sinatuta diru truke, zure harima deaborari saltzen diozu, eta berez egin aldute... Ezin dituzu jarri kontratuaren aurretik marra gorri horiek? Bai, baina igual esate dizute zetz. Ja. Karo, orduan... Azuretzako hori bazen... Olak tira pizka bat, sokat tira moduan, pizka... Ez bakarrik eskubidek ematen dizuten diru sarrera, baizik eta gero horrek sortzen dituen liburu irakurketak, ez? Claro, eske nire hori asko interesatzen zait. Gero ikusentzunezko bihurtuta, milioika lagunek ikusiko dute hori, eta hor jartzen da hasiera. Oinarrituta, zerta, Jon Arretzeren Tureren nobeletan, eta ordu, hortik irakurle berri asko sortu daitezke. Jatorria nondik? La Tureren historioaren jatorria. Beitu bat, Ture familia nik ezagutu nuen Afrikan, lehen kontatu bidai hori basamortua zeharkatu, Sahara zeharkatu zegin nuen, amaitu nuen Maliko herri galdu baten Kain, eta familia baten etxean amaitu nuen, han hartu ninduten, hospitalidade utzez, jakina, eta Ture familia zan. Mamadou Ture, emaztea zen Mariam, alaba Parisen zegoen, ez da izer, eta pizkat eskema hori hartu nuen nire Ture sortzeko. Claro, zu familiari horren adirazi diozu begira, telesaila atera da, kontatu diozu, eta liburu atera dut. Eta bialdu dizke liburu batzu, naiz eta ez dute piperrek ulertzen, ez euskera, ez gaztelan ere zer, bialdu dizke, ilusioa egin die, eta gero interneten berrien bat agertzen dena, eta Ture detektiba, eurek arro daude horretaz, mantetze do kontaktua haieken eta saiatzen ez laguntzen, zer daude oso goera honean, ze aita hile egin zen, Ture, Mamadou, gaizorik, eta mantentzen dut bai, kontaktua eurekin, orain. Eta immigrazioa edo migrazioa ez izan da zure gai fetitxea agian, esan genezake? Bai, azken urteotan bai. Bidegabekeriak, arrazismoa, xenofobia, nik uste dut lan handia egin behar dugula horren kontra. Aspaldi honetan azken urteotan nagusitzen ari dira gaineloako ideiak, eskuin muturreko alderdia botere hartzen ari dira, ikusi besteik ez dago, nork agintzen duen, Israel, nork agintzen duen, Italia, nork ia agindu duen Frantzia, nork irabaz egitu estatu batuetako hauteskundeak. Eta hori botatzen dituzten ideiak eta baina dira beldurgarriak. Bai, ikaragarri dira. Eta nik uste dut, aldan neurrian horri kontra egin behar diogula. Eta Euskal Herrian nola ikusten duzu egoera? Euskal Herria ere, gu munduan gaude eta Europan gaude, denetari dago. Ez gara bereziki arrazistak, baina dauzko mikroarrazismo, mikromachismo dauzko bezan, mikrorrazismo piloa dago. Bai, seguro. Egia da gu gainera izan garela herri emigrantea, ez? Eta guk... Nik hori esaten dut beti, askotan ibiltzen nahi, ikastetxetan, igual irakurtze duten libururen bat gai hori jorratzen duena, eta nik horri importantzia handia emateko gazteik kontatzean, ez da behar, gaur egun edozin eskolatara joan, eta ikustituz aurpegiak, eta ikustuzu hemen, laurden bada latino jatorrikoa, hemen daude magretarrak, hemen daude beltzak, hemen daude ez da izer, eta dauden euskaldunak ere, nortzu dauzkate lau aitona monak, euskaldunak herriko euskera zeidure, eta iaia inork ere, denok izan gara migranteak. Euskaldun joaten ginen Ameriketara, Australiara, ez da ginora, oin guri tokatzen zaigu Amerikarrak ego Amerikarrak hemen hartzea. Eta gero, hemen dikurte batzutara aldrebes izango da, berriro izan daiteke. Karo, hori bolada kadoa. Eta bai. Mundu ekonomia gora beratxoa da, eta batzuk hemen goian badaude, beste behan daude, eta gero aldrebes. Tokatuko zaizu egotea goian, behian, erdian, segun ze boladatan, ze urtetan. Eta ze sortea dugun, jaio garen lekuan, jaiotaz. Askotan, bakarrik horrek nola markatzen duen, ez? Ni saiatzen nahi, mezu horiek zabaltzen, nire literatura berez ez da gaztentzat, baina bai irakurtzen dut dela neko, adibidez Tureren novelak, batxillergoan eta hola neko askotan DBH lauti gora asko irakustea Tureren novelak, eta olako lekuetara noanean beti azpimarratze ditute,
Dudarik gabe. Eta aipatu duzu ez, irakurtzen direla zure novelak bertan. Badirudi ikertua dagoela, ikastetxeetan, ikastoletan, irakurtzen diren, edo derrigorrez irakurri behar dien liburu horiek irakurtzeak, eta gero horrein inguruko azterketa bat egiteak, ez duela gero benetako irakurtzaletasuna sustatzen ikasleengan, ez? Zein uste duzu dela formula egokia horretarako? Formula egokia denok asmatu nahi genuk ez da, baina formula egokia, gutxienez guk, idazleok egin behar dugu, alik eta historio interesgarrina kontatu, azteko. Oinarrian dago beti historioan eta musikan, ez? Historia hona izan behar da. Ona interesgarria disko batean bezala musikaren melodian dago. Musika txarra bada ez dago zereginik. Historia desentea bada, eta gero irakasleen lana ere bada. Nik irakaslea miresten ditut, miresten zaitu, zuek irakaslea zara hemen, ez da? Zuek, jakin baruze, ze ikasle mota dauka, ze adin zestak izer, ze liburu aginduko dut, zelan landuko du liburu hau, leku atzuta ditut, aukeratu liburat eta irakurri, jazta. Bueno, beste irakasle batzu, zeiatzen da, dein honetarako lan hemen dagoen ikasle eredurako nik usot historio interesgarri izango zala, gero landu horataratzen diren gaiak eta interesa sortu pizka bat, alba duzu idazle araman eurekin egotera, eta denak ez dira irakur saleak izango literatura, baina igualaterako da portzentajetxo bat, 110, 120, bada zerbait. Ni umean nintzenean ere, jentak esatu, eskelen irakurtzen zen orain ez, hori gezurra da. Ni umea gaztetxoan nintzenean, nire lagun artean zuen inork irakurtzen, orain bezala. Zuk irakurtzen zenuen gaztezen? Ke ba, nik ere ez. Ez hasi zinezu irakurtzaletasunarekin? Niri umetan agintzen zizkidaten kriston rolloak, eskola munduan. Hori larri bitxiak izango ziren literatura universalean, baina koñazo bat zienak gaztetxoentzat. Dia zein nintzen, bidaiak egiten hasi nintzenean, hasi nintzen bidei literatura irakurtzen, eta, kontxo, hortik aurrera lehenago ez. Eta gainera, bidei literatura horrek zuri emango zizun ere, nolabait oinarri bat, gero kasualidadezen, eskin txabat jasotzen nuen zure bidaia kontatzeko liburu batean, ez da proposamena, eta hortik... Ez zain proposamena, izan zen, atara zen lehiaketa bat, aventura novela lehiaketa, behasainen, igartza zaria, lehenengo izan zen, gogoratzen ez gainera. Eta gaia justu nik egin behar nuen bidai hori Afrikakoa, basamortukoa, eta egin nuen eguneroko moduko bat, eta esan, orkestuko nahi zaila gertatzen da, eta irabazi nuen zaria, dirua eta publikatzea zen zaria, liburak arrakazta eukizuen, tubabuk, eta horrek animatu nindun gehiago idazten. Eta hortik aurrea, tubabutik aurrea zeintzia, urtero, orduan jara bakizituen profesionalizatzea, edo... Ez, horre, ezin nuen. Nik orduan saltzen dituen, igual 2.000 ale, guztira. 2.000 ale dira, 4.000 euro gaur egun, orduan askoz gutxeo, horrekin ezin zara bizi. Nik batez ere, ostegunak idatzi nuenetik aurre disparatu ziren salmentak. Ez que Gasteizen ostegunetan pasagara jende asko, eta denok ikusta, eskoletan asko irakurri delako, guk irakurri genuen gogaratzen institutotan. Bai. Eta gero ere, islatuta sentitzen zarelako parranda gaue horietan, ez? Niretzako ustekabea handi izan zen. Nik hori idatzen nuen, bide literatura serio asko nukan idatzita ordura arte, eta aldatzearen, oin makarrada ganberra datiatziko du, aldatzearen. Eta espero nuen, nagusiei gustatzea, igual gogoratzen zielako euren estudiante garaiaz, arrakazta hundien aukizuen, batxillergoan eta horrela, umore mota gaitik, ez dakit, irakasla konturatu zen, funtzionatzen zuela, eta hasien agintzen, eta unibertsitate munduko jentea zen liburu erosten irakurtzen, eta disparatu ziren salmentak, eta horre esan nuen, bizi naiteken honetatik bakarrik. Areskatu nintzen, utzi nuen nire orduko lanpostua, irakaslean nintzen, heziketa fisikoakoa, magisterita eskolan, unibertsitatean. 3 urte egin nituen, eta ostegunak, ostiralak, 7 kolore atara nuen bidai liburu bat, oso ondo saldu zana, eta hori, bizi naiteken iazte, eta utzi nuen, lana, guztiz. Eta albizura. Eta bizi naiteken. Eta arbizura hor? Arbizura gero zeago joango nintzen. Bai, baina horte gutxira, bai. Maite mintzen du herri horrek, ez da? Arbizu da oso herri, badauzka bere gauzak ere, baina leku guztietan bezala, baina Euskal Herriko mapa ikusten oso erdi-erdian dago. Ni biltzen ez batera eta bestera, orduan oso kanpamento base aproposa da. Eta aparte oso euskalduna da, niretzat hori important. Ni guztara zoriontxoa naiz, euskeraz bizi ba naiz. Eta egin alba naiz, arraindegira, dendara, medikoa, farmazia, eta euskeraz egin. Eta kalean euskeraz entzuten badiet umei. Nik kriston mine baten dit, ume euskalduni erderaz entzuteak.
hemen gertatu zaidan bezala, jode, sartu naiz, ume guztiak, gaztetxo guztiak erderaz egiten, zen mingarria sortatzen zaidan, ez? Sakanan arbizun normalean egiten dute euskera, erabiltzen dute, eta hori niretzako gauza ederra da. Oso ongi, bukatzen joan margara eta bi azkeneko galderatxoa ingo izut, eta gero galdera motz azkar batzukola azkar erantzuteko, bale? Zein da zure jaso momentua? Jaso momentua guretzat da, zuk gordeta duzun, zuretzat jasota duzun momentu berezi bat zurea dena, edo egunero egiten duzuna, edo eta zure bizitzako momentu konkretu bat, ez? Esaten zuna, hau da nire jaso momentu betirako hemen barruan dauka gordeta. Jo, behar bada lehen aipatu dugun gauza bat, bidaia hori, Afrikakoa zen, ni lehenago, banera eman igual 10 urte bidaiak egiten, daitxoak, opor garaian ez dakizuan, baina nire lehenengo bidaia benetako izan zen Afrikara egin nuen hori, bueltako bileteri gabe, ture familia ezagutzea, haien etxera llegatzea, hospitalidade afrikarra osotasunez bizitzea, igual, hori izan zen nire momentua, nire bizita markatu zuen, gero pentsaera aldetik eta alde guztitatik. Ze ona. Eta guazen galdera azkarrekin. Txarra nahaz azkar erantzuten, baina bueno, ni fondista naiz. Idaztea ala bidaiatzea, bat bakarrik aukeratu behar bada, bidaiatzea. Osongi. Arbizu ala basauri? Joder, oso zaila da, sentitzen du, ni basauritarra naiz. Improvisazioa ala planifikazio bidaian? Improvisazioa, bai. Zure, orain telesaian eta beriburuan duzun personeri gustokoena? Telesaian dagoena oso ona da, tureren gelakidea, Osmanen pertsonaia da oso ona. Gorsi egiten duenak. Osongi. Paperezko liburuak ala liburu digitalak? Paperezkoak. Kirol bat? Egiteko triatolia, ikusteko saskibaloia. Ni begira. Bihar noa Panathinaikos ikustera. Nire, bai. Osongi. Sozioa naiz, bazkidea naiz. Bai, ona. Jo, itzegin barko genuko herri buruz, edo handikarretea raturako, Euskal literaturan gehien miresten duzun idazlea? Euskal literaturan? Klasiko bada, baina atzaga esango dut. Bidei batean ezin zaizun, faltatu ezin zaizuna? Kuadernoa eta bolirafa, paperezkoa. Bale, eta bukatzeko, Jon Arretxe, hitz bakar batean? Polifazetikoa, bizizalea, ez dakit. Bi hitz dira, bueno. Pues bueno, bukaera ematen diogu gure podcastari, Jon Arretxe polifazetiko eta bizizalearekin. Hola, gustatu zain beti agurtzea podcasta, azkeneko norberak bere burua definitzen duen hitz horrekin, eta eskerrik asko gurera tortzeagatik. Eskerrik asko, plazer ikaragarri izan da, eta segurazki jarraituko dugu gure konversazioarekin ez badarbizutik beste lekuren batean, ze badugu zer hitz egin. Bai, hor, Zurbanon igual. Zurbanon ikusiko gara. Bihar fijo. Eta eskerrik asko onerako gauzak egitea gaitik, beharrezkoa dira. Euskal referenteak beti nahi ditugu gurean, eta izuzen ere ikasleek, eta gaiz bakarrik ikasleek, edo zeinek ikusi alizatea, nortzuk diren Euskal referenteak eta ezagutzea, guretzako garrantzitsua da. Balio erantzi bat ematea komunitateari, jaso ikastolaren uste dut ADN-ean dagoela eta garrantzitsua da. Berrezkoa da, eskerrik asko. Zuri.